Xabier Muriel, Kajarral taldeko kirola arduraduna, denboraldia bukatzear ez, Vuelta a España faltan ez, baina denboraldiaren muina bukatzearen ordizen, zure etxeko karreran, nola juntzaizue egoin arte? Bueno, urte arraroa, baina nik uste ondo moldatu gehala egora berri honta, eta emaitzak hor daude, nik uste taldea oso ondo ondala, ia karrera gehienetan, irabazi jarrera honakin, eta esan da bezala, etxean nago, osea, gaur bizi guztiekin. Egia da koronavirusa eragindako egutekin hontan dana atzeratu gala, eta oin gaude denboraldia bukatzen, eta hemen ianok denboraldiak hor bukatzen ari dira, zueko gaindik Vuelta a España, urteko karreraik importantena dakazue, ze espero dezue? Bueno, esatezun bezala batzuntzako azkeneko karrera da, guretzako gaindik buelta dago, helburu nagusitako bat, bueltako ia talde guztia ez dena, guztia hemen dago, beraz ondo beharko dugu, hori tokatzen zaigu. Beraz, irabazteko lehia hortan egotea, espero dut. Vuelta a Espainian Karbalaren papera argi dago, iesaldiak eta horren bidez gauza handiak lortzea saiatzea, nola ikusten zu taldea? Ondo, hortako haitu geha lanen, azkeneko hilabetean, alturan egon geha, eta aukeratu duen taldea hortako da, iesalditan egoteko, eta aukeran sortzen da momentuan irabazten saiatzeko. Nik uste bastante kompensatua egin deula taldea, eta espero buelta egitea eta egiten balin bada boixe. Azkenen aurre, irabazteko lehian egotea. Oainin naiz eta zue hilabete bat falta zaizue bukatzeko urrengo urtea begira jarri barko zinaten ja, normalen, oain ja jarrita zaudetela, nola egiturantu nahi da zue taldea urrengo urterako? Bueno, hoxe, bantxo porretan hanbarko ginekeala, urrengo urtea behi da, baina urten desberdina da. Nik uste aurten ja ikusi dela, gazteen ganako apustu egin nahi dugu eta urrengo urtean berdin. Azkenen talde filial badeu oso potentea eta bidea eman bartzaile gazte horiei eta idea hori da. Azpiti behintze pare bat ziklista igo eta gazte egin lan egin. Vuelta a Espainiako gonbidapena gero ez da zailago dago. Bai, Worldtourra horlaxe jarri da, aurten lortu dugu, nik uste aurtengoa disfrutatu, aurten izugarrizko buelta egin, urrungo urteako puntuak irabazten hasteko. Eskerrik asko eta zorionak indako lanagatik. Venga, zuei.